Iepadeneri ongi etorri zuen asteundako sixpackera, hemen duzue zuen aktualitate zehaztua Hipoliten laguntzarekin! San Ferminak abiatu dira Iruñean, ostegunean eta zortzegunentzat milioi bat jende goitatuak dira. Alabaina keinu politiko bat irakanda idekidura egunean, jendeak UPN kanpora oiukatu du Nafarroako hiriburuaren alderdi politiko eskuinaren aurka. Frantziako estatuak idekidu Hendaia eta Irun lotzen dituen oinezkoentzako zubia Frantziako turrarentzat, baina 24 ordu berantago berritzetxe du. Elkarte askok salatu dute immigrazio klandestinoaren aurkako borroka hori eta atzo departamentuko hautetxeek zubi hori idekitzaren alde agertu dira. Bere maztarengan bortizkeria fisikoagatik Mohamed Awaz errukbilariari Frantziako amabostak bizkarra eman zion, baina miarritze olimpikoak prodebian ongietorria ematea erabaki du. Azken egun haietan kritikak handitu zion dira klubaren zuzendaritzari zuzenduak. Krisi denboran sare sozialak blokatzea proposamena ez da Errusian ez Txinan agertu Frantzian baizik eta Macronek du bultzatu. Nahilen eriotzaren ondotik nahasmenduak jasan dituzten irien hausapezen aurrean, sare sozialak arautzea edo moztea gauzak komplikatzen direnan adierazi du presidente frantsesa. Aste artea izan da munduan inoiz izan den egunik beroena, 17,7 gradurekin bezperan izan zen errekorra gaindituz. Muturreko temperaturak munduko hainbat tokitan ikusi dira eta klima aldaketaren ondorio suntsitzaile kezkagarriak berriz agerarazi ditu. Ivan Dimitrov erresuma batuan bizi den gazte bat bere eta bere neskalagunaren izenak grabatuz Italiako koliseo erromatarraren gainean filmatu da. Italiako poliziak aurkitu ondoren lotxan adierazi du bere ekintzaren ondotik bakarrik ikasi zuela, monumentua zaharra eta balore historikoa zuela. Mila esker ikusteagatik, halala, ineazken sixpacka zen badarentzat, baina ezkezka berritzera gertuko gira beste formatu batzuetan, eta edozein gizaz, pelik dizue sixpacka orkestuko helduzen hastean. Ikus arte!